Kaixo, hau hirugarren bideoa izango da, teknikana, eta ja teknikarekin ja bukatzear gauz, zelaiztera hasiko gara euskalekin eta akordekin eta beste gauza pila bategaz. Gaur proposatzen dizuet metodologia bat, hau da, ja zuen kabuz teknikarik eta berriak egiteko. Hau askotan beste gitarra irakasleekin landu dut, hau da, gitarra irakasleak nire ikasleak dizenak, pila bat profitatzen dabez, oso interesgarria da zuentzat, ikasleontzat, irakasleontzat, guztiontzat. Zeia gure materia prima ez da bakarrikan numerologia izango, hau da, musika edo guztiok ezagutzen dugun musika aprobetxatuko dugu ariketa berriak asmatzeko. Orduan, imaginazazue, etxean zauzela, eta doinu ezagun bat datorkizuela burura eta kantatzen hasten zariela, ezta? Orduan, olako gauza bat hartun, gitarrara eraman, edo zuen tresnara, hau da trikitizara, edo zuen tresnatan jo dezakezu, eta fijatu zelan lan dezakezun, nolabait baliabide guztiak lantzeko eta praktikatzeko, entrenatzeko, eta nolabait burua bebai lan egiteko pizkat, eta holan konformatuko da, osatuko da, ariketa berri bat. Azteko, John Williamsen banda sonora bat hartuko dugu. Hau da, Jaws edo tiburoia edo marrazoa. Ezta? Oso ezaguna da, 1975 dela uste dut, eta pelikula hontan Stravinskyren eragin handia dago. Lerro nagusian entzuten dugu zen notak hausek diez. Ezta? Mi eta fa, baina kintaz jota. Hori, segretatzea orkestak egiten duenean oso giro iluna jartzen dabe. Hori lantzeko, aprobetxatuko dugu teknikarik eta moduan, palmute edo palmiut teknikaz joko dugu, hau da, zure almohadilla metakarpiana erabiliz, badakizue, zelan egiten da, baina bazpada esango dut, puenten gainean jarriko dugu eskua, eta nolabait muteatuko da pizkat, ez da, kordelen asuntoa, kordelen soinua, holan. Hori jarriz, gero ja jo dezakezu bestera batez, ezta? Tiburoi egiteko mi fa egiten du John Williamsek. Baina, karo, gitarran, afinazio arruntan, mi alaire doa tesitura hontan, ordun saiatuko gara hau beste leku baten egiten. Adibidez, la jartzen badugu bosgarren trastean, ja ariketa askoz konplexoagoa izango da, ezta? Eukiko dugu kinta bat hemen jarrita, eta horrengoa izango litzateke segunda menor altuago bat, hau da si bemol, baina eskua ez mugitzeko hau egingo gu. Eta hemen datza benetako ariketa, ezta? Gitarra jotzen da benek badakite ze zaila dan, hau, ordun ariketa bihurtuko dugu, hau eginez. Eta gero, pasa zaitezke adibidez hurrengo kordeletara. Eta erritmoz nahi badezu. Orduan. Holako gauzak ja zuen esku. Nik badakit akademiako ikasleen artean eta irakasle batzuen artean fan asko dauzela
Stranger Things telesailarekin. Eta gustatuko litzaiguke bat aipatzea. Ez da gure ikaslea, gure ikasle baten alaba da. Malen Salinas, eta nik badakit berari pila bat gustatuko jakola hau ariketa. Bere aita hau egitera derrigortuta egongo da. Banda sonora hau oso polita da, badakizue, eta nolabait dana entzuten dugun motibo nagusia batipat, do septima mayor akordean oinarrituta dago, arpegio bihurtuta. Hau da, do mi sol si, eta bukatzeko oktaba bat, do berriz, ezta? Hori. Eta gero descendente. Orduan, karo, beste bideo baten ikusiko dozuez intervaloak gitarran, ondo, baina hau badakizue aurreratuko gu hau dela tonikatik hasita, tonika, tercera mayor, quinta, séptima mayor, oktaba, ezta? Eta gero berantza. Orduan, lehendabiziko pausua ariketa hontan izango litzateke alternate picking, 3 kordelatan dau jarrita. Baina hori nahiko eskuragarria izan daiteke, ezta? Gehitu dut, palmute pizka, zailtasun pizkat sartzeko eta gainera nolabait estetikoki nik ustet ondo doakielako, ezta? Baina fijatzen bazari, banda sonora hontan, do septima mayorretik mi menorrera doa. Eta mi menor hortan batzutan entzuten da como quinta aumentada bat. Ezta? Orduan, hori nolabait arpegiora trasladatuko dugu. Holan. Hau, do tonika, si notara jungo da. Eta orduan, mi menorretik, dario, sitik hasita hau da, quinta fundamental moduan, eta quinta aumentada bat. Mi menorren quinta aumentada, do da. Orduan, dan hau laburtuz, hemen, lau aldiz, ikusi duzue? Ok, nire ikasle veteranoek hau ariketa oso ondo ezagutzen dabe eta menperatzen dabe. Orduan, bigarrengo urrats bat proposatuko dizuet. Hau da, oktaba bat altuago jartzen badugu arpegioa, asko zailagoa izango da. Ja, 4 kordel dau implikatuta eta gainera bakoitzean nota bat bakarrikan jotzen dugu. Orduan, bueno, gitarra jolek badakite ze zaila den hau, ezta? Orduan, gauza bera da, oktaba bat altuago, do, mi, sol, si, do, baina hor nahi badezue, egin dezakezue hemen pull-off bat. Eta hau jotzean, holan, pua barik. Eta dana hori lortu eskeo, bukatzeko 3. urrats baten, proposamena baino besterik ez da, baina 2 oktabak jarraian egin.
Super Mario Bros. Historia luzea daka eta oso interesgarria da eta hori beste kanal mota baten ikus dezakezue. Gu gaurko helburua jarraituz, gu teknikarik eta bihurtuko dugu hori. Nik uste dut jatorrizko doinua retonalitatean zegoela. Holako gauza bat. Baina, betiko lez, egokituko dugu gitarrara eta gauza zaila egingo gu gaur. Honegaz, hasiko gara min jotzen, orduan, lehendabiziko intervaloa, claro, string skipping izango da teknika hau. Lehen palmote aipatu dugu eta orain string skipping inglesez horrek esan nahi du, kordelak saltatu behar duzu zela, ezta? Baina beti alternate picking edo pua alternatuarekin jarraituz, orduan oso zaila da, hau oso zaila da. Bale, orduan egingo gu lehendabiziko intervaloa da mi eta oktaba bat altuago beste mi bat. Geo, hemen, goiko kordelan, fa jotzen dugu, eta beko kordelan, do sostenido. Orduan. Eta bukatzeko, fa hori, fa sostenido bihurtzen da, eta beko sokan, do sostenido hori, re bihurtuko da. Orduan gehatzen da. Claro, fijatzen bagara, xehetasunez, ikusiko dugu zelan goiko sokan aurrerako pauso bat ematen dugu hau da. Atzamarrak zenbatuz, 1, 2, 3. Baina beko sokan, atzamarrak zenbatuz bebai, 4, 1, 2 jotzen dugu, orduan. Ondorioa hau da. Oso zaila da, ze justo tartean dagoen soka errespetatu behar dugu jo barik. Hori egiten saiatuko gara. Lortu ezkeo, orduan, hasiko gara ja, mastiletik ibiltzen. Hori lortzen badegu, orduan hasiko gara gorantza juten. Hori lortzen badegu, gorantza eta aurrera jarraituko dugu. Eta abar.